Gaur gure ibilbide eskaintzaren baitan, Plazaolako bide berdea proposatzen dizuegu, Nafarroa eta Gipuzkoa artean igarotzen dena, 15 kilometroko martxa bati ekingo diogu. Martxa labur, baina trinkoa, bai paisaiari darion aberastasunarengatik, bai batez ere faunarengatik ere. Lehen geltokia Mugiro izeneko gunean egingo dugu, Larraun ibaia duen adierazgarri nagusi. Bitxikeri gisa, Larrauneko biztanleek Nafarroako zaindari deitzen diote. Geldialdi bat nahitaezkoa da, ibaia behatzeko baino ez bada ere. Ibaia zeharkatu ondoren, zonalde honetako tunel emblematikoenetariko batean murgilduko gara. Garai batean, Uitzi izeneko tunela penintsulako luzeenetarikoa izan zen. Orain, ura zeharkatzen duen inori ez zaio oharkabean pasatzen. Kobazulo batean zaudela dirudi. Leizan gara segituan, pilotari askoren zehazka eta Iñaki Perurena harri jasotzailearen sorleku den herria. Bere ardurapean den Peru harri izeneko espazio berdingabean, Euskal Herriko historia interpreta daiteke harrien bitartez. Azkenean, naturazale amorratuentzat espaziorik miretziena ageri zaigu. Leitzaraneko haranak baso esplotazio ikaragarria badu ere, haren baitan den aritz basoa bertako biztanleek kontu handiz zaintzen duten altxorra da. Ikusten duzuenez, ibilbide labur baina trinkoa. Eta bertan, gure kirol gogokoena praktikatzeaz gain, gure ondareaz janztea ere interesgarria da.